Niretzako gizartearen monetak dauka ahalmen handi bat, eta gure eskualdean ere hori bilatzen dugu, gizartearen monetaren garapenarekin, eta da garapen ekonomikoari lotutako harremanak nolabait tokiratzekoa, Eta nik uste dut hori oso balio garrantzitsua dela, ezinbestekoa delako gure bezalako eskualde baten garapenerako, baina baita ere horrek berarekin dakartzalako oso balio garrantzitsuak, eskualdearen eta beraz komunitatearen zentzu indartsu bat, baita ere gure arteko harremanen ere zentzu indartsu bat, eta horrek berarekin badakar eskualdearen kohesio elementu garrantzitsu bat garapenarekin batera. Azken finean gure gertuko bai merkataritza, ekonomia eta garapen ekonomikoa behintzat sustatzeko moneta bat izan litekeelako. Eta nik uste dut gure gertuko moneta bat izateak beti ere lagunduko du gure bai industria, bai merkataritza, ostalaritza, gainontzeko eragileekin eta behintzat sustatzeko aukera bat izan litekeela. Azpimarratuko nituzke bi gauza. Bat tokikoari, egiari eta euskaldeari ekartzen aldiona eta bi euskal egiari. Azkenean tokian toki olako monetak eukitzia bertan erostea, bertakoa erostea albidetzen duelako, bultzatzen duelako eta gaina barore batzuen inguruan. Euskara dela, edo ingurumenaren ingurukoak eta bestetik euskal egiari dagokiona lugaldean arteko artikulazioari edo saritzeari egiten dion ekarpen positiboa. Herrigintzatik edo herritik abiatuta komunitateko hainbat erronkei aitziniteko tresna bat. Azkenean honen inguruen biltzen gara bai herritarrak, bai profesionalak edo enpresak, zein tokiko erakundeak, eta denen artean badiren sare eta harreman horiek estutu eta ikustarazten lagunduko digu. Azken finean, tokian mugitzen den ekonomia honek lagunduko digu, bisualizatzen hain handi batean, bai niri pertsonalki, bai nire familian, bai nire elkartean, lurraldean mugitzen den kasu honetan moneta bakoitzak ze inpaktu, ze eragin eta ze ekarpen egiten daku zuzenki. Gizartearen moneta tresna sozial bat da, herritarrei aukera emango diguna bertako ekonomiaren alde egiteko. Bertan ekoizten diren produktuak merkataritza txikiaren bitartez eskuratuko ditugu orain arte bezala, baina gizartearen moneta erabilita bermatu egiten dugu zirkuitu hori itxi egingo dela eta beraz gure aberastasuna bertan geldituko dela. Lau herri gera, lau herri ezberdin gera, baina badugu ere nolabaiteko ohitura bat, bertan erosketak egitekoa, bertan kontsumitzekoa eta bertan bizitzekoa. Orduan uste dut hori nolabait izan daitekeela zerbait errezten duena tokiko monetori egonkortzeko. Eta zailtasuna edo erronka nik uste dut izan daitekeela, erronketako izan daitekeela agian monetaren benetako balioa eta ongi azaltzea herritarrei eta komertzio edo enpresei. Ulertuko bagenu benetan ze potentziala daukan, uste dut horrek erreztuko lukeela asko jendearen parte hartzea.